Beno, ez dakit ohartu zarete, baina gure balkoiak aldaketa nabarmena izan du Gorbeia lore zaintzaren eskutik. Ez da hala? Bai, udazkeneko landariak sartu ditugu ja. Tokatzen da, uda bukatu zen, eta bueno, udazkeneko landaria ere txukuna eta politia da, ezta? Hori da beraz aldaketa honen edo look berri honen ardatza? Hori da. Bueno, azkeneko egunetan ikusten genuen ja uda kolorea bukatu zen, eta listo, bere txanda pasa, orain udazkenekoak, bai krisantemoak, ziklamenak, txillarra, beira ze politia, baina txillarra badaude bi koloretan, bai xuriak eta berdiak, eta, bueno, gure aldaketa tokatzen zen, eta gero, bueno, oraindik beste aldaketa bat egingo dugu negu aldera. Eta udakoekin kasu honetan, zer egingo dugu? Gorde, bota, zer egin daiteke? Ez du pena merezi gordetzia, zertik hori hemendikan 6 hilabetera ja landare zarra da. Eta orduan egia da moztu saiatzen gara, baina landare zarra da eta ez du pena merezi. Egia da, ez du pena merezi, zertik gaixotasun gehiago dituzte, xomorro gehiago dituzte, ez da indartsua landare hori ja zarra da, eta bere garaian bukatu da. Bueno, zikloa esan genezake. Hori da. Eta orain, udazkenekoen zikloa. Hori da, bai. Bueno, Loli, ziklamen hau ipatu duzu, txillarra ere bai, eta hau kasu honetan biola, ezta? Biola bat da, jangarria da. Bai. Biola bat azkenian da pentsamentu bat, baina lore txikia daukana. Jangarria bai, azkenian, lore guztia jangarria da. Naiz eta nola egin duzun landare hori, karo, produkto kimiko pila bat baldin badituzte, ez, baino ekologikoak baldin bade hau da kasua, jangarriak denak, eta platerak apaintzeko eta azkenian denak, beira zu politiak. Bai, oso. Bai. Ekologikoan edo ez ekologikoan zaintzeko, zainketa zein izango litzateke? Zainketa, hemen momentu hontan ureztatu hastian behin, eudila egiten badu aste hortan txanda pasa, eta hilabetian behin ongarri bat, hori bai. Bai krisantemoa, bai ziklamena, pentsamentuak, denak negu guztian loratu egin behar dute. Orduan lagundutzeko ondo loratzen, ongarriakin. Ureztatu, hilabetian behin, ongarri pixka batekin. Eta ongarrien kasuen hori ere mundu bat denez, likidoan, pastillatxoan edo esantena pikorrean, zein da aukerarik onena? Segun eta azkenian ongarriak denak berdintsuak dire. Segun eta nola ureztatu behar duzunzuk. Adibidez, regadera batekin ureztatu behar baldin baduzu, erreixa da likido bat, uran nastu eta egin. Mangerakin egin behar baldin baduzu, hori pikorra hori edo pastilla hori sartu eta mangerakin ondutekan regatu. Besterikan ez dakate, azkenian ongarriak berdintsuak dire, baina nola den erreixago zuretzat, hori. Hori da, eta dosifikazioa, eta hori da. Loli, urrian gaude, eta urrian zer egoten da erruz? Egoizia, neska. Egoize, aizete bola da ondio. Kasu honetan, bai gure loreak zaintzeko edo baratza zaintzeko zer egin genezake? Bueno, neguazkena badakizu, udazkena badakizu nolakoa den. Gaur eudila, bihar egoizia, urrengoan kriston berua, orduan alde guztitara ematen dio. Orduan, kontutan, ura batez ere. Egoizea dagonean ondo ureztatu, lehen esan duguna, eudila baldin bada txanda pasa, eudila egiten badu karakolak eta bareak eta kontu zeuki, ni zer dakit, jeisten hasten bada, egualdia jeisten hasten badazko, ura egorindikan gutxiago, igual tapatu landare berri bala, baratzan ez, baino balkoietan igual ja tela bat edo zegota barko diogu, segun egualdia nola dijoan. Telatxo eranak kasu honetan izotza balego edo ez, erabiltzen da. Edozin plastikorekin egin genezake? Ez, plastikoa niri beldurra ematen dit. Zertik plastikoak bai hotz hori babesten du gabian, baina urrengo goizian. Guzki jateatzen baldin bada, hori lurrundu egiten da, egosi egiten da landari hori, eta plastiko hori egunero kendu egin behar da. Eta espaldin badugu kentzen, gero gaixotasunak hortikan ere etortzen die. Nik nahiago dut tela bat edo papera. Papera, periodiko horri, edo tela zar bat. Plastikoa baino goxogo beti.
Ados, orduan, errepaso txiki bat iteko, udazkeneko zainketak. Lehenengo eta behin, aizeteak daudenean, ureztatu maiz. Bigarren, euri egiten baldin badu, karakolak edo bareak eta barraskilloak saiesteko zaindu. Eta hirugarren izotzari balego, tapatu telarekin edo paperarekin. Hori da.